Arrabotsa sortu du Irungo komisaldegian agertu den agiri batek. Irungo atzerritarren eta mugen brigadako buruak sinatutako ohar bat da, eta bertan jaiegunak eskaintzen dira atxilotutako migratzaile kopuruaren arabera. Atzo astelena egon zen agiria publiko, eta agindua bertan bera utzi zuen ondoren poliziaren Euskal Autonomia Erkidegoko buruzagitza nagusiak oharrean jasotzen zenez, uztailaren batetik aurrera Espainiako poliziak konpentsazio egunak emango zizkiena agenteei, asteburuan atxilotutako migratzaile kopuruaren arabera. Atxiloketarik gabe 2 jaiegun izango zituzten, atxilotu batekin 3 egun, 2 atxilotzeekin 4 egun, eta 10 atxilotzetik gora 5 egun. Kupol Espainiako poliziaren sindikatu nagusiak agindua salatu du sare sozialetan intzidentzien modalitateko zerbitzua behar bezala araututa dagoela esan du eta Irunen jazotakoa kritikatu. Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan duen ordetzako iturriek aginduaren existentzia baieztatu dute eta ordu batzuk aktibo egon zela azaldu. Poliziaren EAeko buruzagitza nagusiak aginduaren berri izandakoan baliogabetu zuen. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Gaurkoan gizarte gaiak izpide, indarkeria matxista molderen bat salatzen duten emakumeek polizia etxeetan jasaten duten tratu desegokia kezka iturri da aspalditik biktima taldeen eta eragile feministen artean. Bada Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak ere jaso ditu ertzainen jarrera desegokien inguruko kexak eta arau hausteak izan direla onartu du barne prozesuetan Nerea Gartia. Maiatzaren 28an Maialen Mazonen gorpua aurkitu zuten Gasteizko aparta-hotel batean. Bere bikotekide ohia atzilotu zuten Zaragozan ihes egiteko nahian. Gertatutakoaren ostean Josu Erkorekak segurtasun sailburuak presazko agerraldia eskaini zuen. Bertan adierazi zuen ez zela erraza bere burua arriskuan ikusten ez zuen biktima bat babestea. Astearte honetan sailburua berriz azaldu da gertakariaren zehetasun berriak azaltzeko. Erkorekak aitortu du erakundeak ez direla gauza izan biktimaren bizitza bermatzeko eta babesteko. Argi dago erakundeak hor huts egin dugula. Esan dudan moduan, huts hori, gure ustez, komunikazio huts ezberdinen konkatenazio baten ondorio dira, eta ertzaintzak bere lana egingo du, aztertzeko zer gertatu den, zertan gure protokoloak, prozedurak hobetu daitezkeen. Horrez gain azaldu duenez, ertzaintzak indarkeria matxista pairatu duten emakumeen arrisku maila neurtzeko erabiltzen duten EBA sistema berrikusteko lanetan dabiltza. Hori bai, azpimarratu du, Gasteizko hilketa matxistaren aurretik hasi zutela. Bestalde, Arartekoak neurriak eskatu ditu biktimekin diharduten ertzainak enpatia zaritzeko. Zenbait kasu aurkeztu ditu Arartekoak, azpimarratzen dute kasu horietan ertzainek jokabide okerra izan dutela biktimekin, enpatia ez azalatzen du hain zuzen ere. Besteak beste emakume batek salatu zuenez, Durangoko ertzain-etxera salaketa jartzera joan zen genero indarkeriagatik, baita babes neurriak eskatzera ere. Hartatu zuen ertzainak uko egin zion babes neurrien eskaera tramitatzeari, lesio fizikorik ez zegoela argudiatuta. Behin eta berriz saiatu zen, eta zenideak galde egin zion idatziz adieraztea ez zuela eskaera bideratuko. Soilik orduan onartu zuen ertzainak tramitea egitea. Salatzailearen kexaren ondorioz polizia zigortu zuten. Nafarrako gobernuak sexu erasoen aurkako kanpaina aurkeztu du atzoko egunean auzoetako eta herrietako jaien denboraldia hasi berritan. 3 protagonista nagusi ditu Nafarroa jaia da, erasotzaileak stop izenburuko kanpainak, Aimar Oroz futbol jokalaria, Kutxi Romero abeslaria eta Unai Laso pilotaria. Emakumeen eta gizonen arteko errespetuzko eta berdintasunezko jai eredua aldarrikatu dute hirurek kanpainako iragarkietan.
honetan Berdintasunaren Nafarroko Institutuak ondu du kanpaina. Hango zuzendari kudeatzaile Eba Isturizek oso positibotzat jo du kirolaren eta kulturaren 3 erreferente berdintasunaren alde publikoki agertu izana. Berdintasun Institutuko zuzendariak azaldu duenez, kanpaina erasotzaileei zuzenduriko deia da, jakinarazteko jarrera matxistek ez dutela lekurik euren festetan. Izan ere, Isturizen irudiko oso garrantzitsua da gizonek pauso bat ematea aurrera eta edozein konplizitate apurtzea emakumei eraso egiten dietenekin. Bestaldetik, Erkorekak gaitzetsi egin ditu ertzainak borrokan plataformaren jarrera anker eta desegokiak. Jaurlaritzako segurtasun sailburuak plataforma asindikalari leporatu dio ertzaintzako sindikatuak negoziazio maitik altxatzera behartu izana. Ordea plataformak negoziazioetan parte hartu nahi du adi. Gerra esapidea, espresio hori erabiltzea, erabat desegokia dela horrelako dokumentu batean. Eta are gehiago oraindik lehendakariari zuzendutako dokumentu batuen. Ona litzateke hitz hori erabilketatik bazterrean ustea, eta hitza ez ezik baita ere hitz horrekin batera datozen beste jarrera gogor, anker, eta desegokiak honen guztiaren inguruan, ezta? Negoziaketa borondateari dagokionez datu bat emango dizuet argi eta garbi. Negoziaketak iraun izan du sindikatuen ordezkaritzekin duela hilabete eta erdira arte. Erabat gezurra da 2012tik eta gaur arte lan baldintzak ertzaintzaren barruan aldaketarik ez dutela izan baieztatzea. Ekonomiarekin lotuta berriz RTT-en erreformaren kontrako bataia ez da bukatu, baina baliteke hemendik aurrera bestelako formak hartzea, hala iradoki dute sindikatuek 14. mobilizazio egunaren harira. Atzoko egunarekin mobilizazio jendetsua egin zuten Baionan eta erreserban indarra gelditzen zaiela erakutsi zuten martxoaren 7ko eta maiatzaren 1ko kopuretatik urrun 100 pertsona atera ziren kaleran. Frantziako gobernuak bozkarik gabe onartu zuen legearen kontra. Oinak Baionan, baina begirada Parisen han jokatzen baita partida. Présidentielle qui tente déjà de trouver les articles de la Constitution et tous les moyens pour que l'abrogation de la loi ne soit. Nous contestons également la question de la retraite anticipée pour carrière longue. On va leur envoyer des laxatifs. Comme ça, ils ne vont pas sortir notre loi. Pour Emmanuel Macron et son gouvernement, cette niche parlementaire inquiète la minorité présidentielle qui tente déjà de trouver les articles. Aldiz lan gatazkei helduta beste grebagun bat dute gaur Gasteizko eta Lasarte Oriako Michelin lantegietan hitzarmen duina eskatzeko. Gasteizko Michelineko langileek bigarren greba eguna egin dute asteazken honetan. 3 ekoizpentzandetan piketeak izan dira. Hau da, goizeko 5etan, eguerdiko ordu batean eta gaueko 9etan. Astelehenean egin zuten bezala goizeko 8:30 mobilizazioa egin dute Zaramagan kokatuta dagoen lantegiaren inguruan. Horrez gain arratsaldeko 6etan manifestazioa abiatu da lantegitik martxoak 3ko plazara. Lehenengo greba eguna ekainaren 5ean izan zen eta 183ko jarraipena izan zuen. Larun batean eta hurrengo astelehenean, ekainaren 10ean eta 12ean urrenez urren, aurre ikusita daude beste 2 greba egun. Hala ere, ostiral honetan, bilera egingo dute Michelineko zuzendaritzarekin. Gasteizko lantegian gutxiengo sindikalak egin du greba deialdia, hau da, ELA, LAB, ESK eta CGT sindikatuek, langile batzordearen babesik gabe. Comisiones Obreras, UGT, CESIF eta CCM sindikatuek osatzen dute gehiengo sindikala.
Azken asteotan greba bertan behera ustea eskatu zuten, baina ez dute lortu. Gipuzkoako lantegian ere greba deialdia egin dute, Lasarte horian 500 langile daude. Kasu honetan lan hausteko deia langile batzordeak egin du. LAB, Comisiones Obreras, UGT, ELA eta CESI sindikatuek hain zuzen ere. 4 greba egun egingo dituzte ekainean eta uztailean. Michelinek 112ko soldata eskaera eskaini du datozen 4 urteotan. Sindikatuek nahi dute ordea soldataren kontzeptu guztiak inflazioarekin lotzea. Horrekin batera lanaldia eta behin-behinekotasuna murriztea eskatu dute. Orain, ordea maiatzen 28ko hauteskundeen ondorenei erreparatuko diegu Nafarroatik, izan ere atzo arratsaldean Geroa Baiko eta PSNeko ordezkariak ordubetez bildu ziren parlamentuan. Bilkura amaituta pozik azaldu zen Uxue Barkos, Geroa Baiko eleduna. Komunikabidei azaldu zien sozialistak prest daudela Nafarroako parlamentuko hurrengo lehendakaria berriro ere Geroa Baiko hautagaia izateko. Gainera Barkosen arabera PSNek ontzat jodun legebiltzarreko mahaiak Nafarroako aniztasuna aintzat hartzea, eta ondorioz horrek esan nahi du mahaiko kidetako bat Euskal Herria Bildukoa izango dela. Txibitek eta Barkosek parlamentuko mahaia sortzeko alegina egin dute, eta Geroa Bai Nafarroako parlamentu berriaren burua izatea hitzartu dute. PSNek azken 4 urtetan bezala Nafarroako parlamentuko presidentziari uko eginen dio, eta Geroa Bairen esku utziko du. Seguimos trabajando y avanzando en todos los contenidos en torno a una reedición de las instituciones y del gobierno que dé continuidad al inicio de la pasada legislatura. He de decir que hemos recibido con satisfacción el hecho de que el PSN haya reconsiderado su posición en una cuestión doble e importante como es la pluralidad de la mesa del Parlamento. Legealdi berrian foru gobernua berrargitaratu nahi du PSNek, zurekin Nafarroa koalizioarekin batera. Bildurekin negoziatu nahi ez badu ere, edozein kasutan, prozesua burututa bere investidurako EH Bilduren abstentzioa beharko luke Txibitek. El Partido Socialista va a ser generoso de cara a llegar a un acuerdo y, por lo tanto, pues les hemos trasladado que el Partido Socialista cede la presidencia del Parlamento a Geroa Bai, como digo, en aras a llegar a un acuerdo y en avanzar en la consecución de ese acuerdo. Ekainaren 16an erabakiko dituzte taldeek parlamentuko mahaiko bortzkideak. Lehendabizi lehendakaria. Ondoren 2 presidente ordeak eta azkenik 2 idazkariak. Bozketaren dinamika kontuan harturik Geroa Baiko hautagaia izanen da presidentea. Presidente orde lehena PSNkoa izanen da eta bertzea UPNkoa. Azkenik idazkari bat eskuineko alderdikoa izanen da eta bertzea EH Bildukoa. Bileran Iruñeko udalaren inguruan ere solastatu ziren. Txibitek Barkosi erran zion ontzat jotzen duela Geroa Baik proposatutako 3. bidea, baina ez duela hasiron alkate eginen. Gaiz aldatuta berriz, hezkuntza lege proiektuaren inguruan eztabaidatzen eta ekarpenak jasotzen ari dira oraindik Eusko Legebiltzarreko hezkuntza batzordean. Atzo besteak beste Euskalgintzaren Kontseiluaren, UGTren eta Comisiones Obrerasen txanda izan zen, eta agerraldiak egin zituzten eragile horietako ordezkariek. Euskalgintzaren Kontseiluaren izenean idazkari nagusi Durre Eskisabelek eta idazkari nagusi Paul Bilbauk hartu zuten parte. Ohartarazi zuten lege proiektuak zehaztasunak falta dituela hizkuntzen arloan, eta besteak beste eskatu zuten zehazteko zer esan nahi duen euskara ardatz duen sistemak. Proiektuak hori aipatzen baitu. Bokazioa eta egiteko modua eta bidea izan dela hezkuntzako eragile nagusiekin hizkuntzaren korapiloa askatzen saiatzea. Zer esan nahi du euskara ardatz izateak, zer esan nahi du
euskararen inguruan artikulatuta egotea. Uste dugula definiziorako garaia dela, eta guk dakarkiguna orain arte hezkuntzako eragile nagusiekin eta gehiengo sindikalarekin adostutakoa dela. Ekitate ariketa bada eta justizia ariketa bada. Eta justizia ariketa da herritar guztiek eskubidea dutela bi hizkuntzak ezagutzeko. Eta hezkuntza sistemak hezkuntza eskubide hori bermatuko badu, hezkuntza sistemak tresnak eman behar dizki herritarrei bi hizkuntzen jabekuntza egokia izan dezaten, eta gero beraiek erabakiko dute zein hizkuntzatan biziko diren. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hezkuntzan ordezkaritza txikiena duten sindikatuak ere, UGT eta Comisiones Obreras mintzatu ziren atzokoan, biak ala biak lege proiektuaren aurka. Comisiones Obreraseko ordezkari Julen Llanosek adibidez esan zuen lege proiektua testu txar bat dela, besteak beste, nabarmendu zuen ez diela erantzuten hezkuntza publikoaren beharrei, ez da laikotasunari ere. Gaur jarraituko dute agerraldiekin Eusko Legebiltzarrean izango dira besteak beste, Estilas, LAB, ELA eta ikastolen elkartea. Aipatzearen hezkuntza publikoaren langileen baldintzen inguruan, ELAk uste duela LABek bake sindikala eskura jarri diola Eusko Jaurlaritzari. Sindikatuaren ustez LABek eta hezkuntza saileak sinatutako akordioak ez ditu konpontzen hezkuntza legearen gabeziak eta mugak erne. Eta honekin Donostiara goaz, bertan baita Udane Arbeo lankidea, Gipuzkoako hiriburuko azkenak gure ganatzeko. Kaixo, Udane, eguerdion. Kaixo, eguerdion guztioi. Tira, ikusten gabiltzanez, Donostiako pasealeku berrian zaude, Udane, 4 hilabeteren ostean obrak amaituta berriro ireki dute oinezkoentzat eta ibilgailuentzat. Zein lan egin dituzte? Bai, azken ukituak emanda, jada berriro ere abian da eta ireki dute oinezkoen eta ibilgailuen joan etorria hemen Donostiako pasealeku berrian. 110 aingurak eta jarri dituzte orotara hemen atzean ikus dezakezuen bezala, batzuk 40 tonako kablez eginak hemen dugun mazelari eta mendiari eusteko, eta beste batzuk hegalea metalezko sareari eusteko harririk eror ez dadin. Obra 726.000 euroko aurrekontua izan du, eta goizetik jende pila ikusi dugu hemen oinez, korrika, patinetan, bai herritarrak baita turistak, eta era berean errepida ere irekita dago, kotxe mordaibili da hemen zehar, eta aparkalekuak ere herritarren eskure jarri dituzte dagoeneko. Hori bai, oraindik dago ordaintzeko makinarik ez da bertan, naiz eta eguna daramatzaten errepideak irekita. Donostialdeko pasealeku berriari buelta emateko ohitura zuten herritarrek berriro egin dezakete, ibilbidea 4 hilabetez itxita egon ondoren. Otsaiaren 6tik ekaina hasiera arte itxita izan da, ibilbidearen erdialdean mendiegala sendotzeko lanak direla eta. Azken ukituak amaitu ondoren, ibilgailuen eta oinezkoen joan etorria ireki da berriz ere erdiguneko ibilbide horretan. Mendi mazela ez egonkorrena indartu dute, azken urteotan arket jausiak izan baitira eta hormigoizko behin-behineko hormak jarri behar izan dituzte. Horrek daukan helburua da, momentu honetan paseo berrian hormigoizko pareta batekin babestua dagoen gune guzti hori birgaitzea, segurtasun neurriak hartzea eta hormigoizko pareta hori kendua dizatea paseo berria bere horretan usteko.
110 inguraketa jarri dira orotara, batzuk 40 tonako kablez eginak mazelari eusteko, eta beste batzuk hegalean metalezko sareari eutsiz, harririk ez erortzeko. Hori ala hormaren onduan pare bat bolardo jartza baino ez da falta. Datozen egunetan iritsiko direnak, baina gainerako lanak amaitu direnez, pasealeku berria irekitza erabaki da. Bolardo horiek joango diren espazio txikia esituz. Obrak 726.000 euroko aurrekontua izan du, eta hormigoizko horma batez babestuta zegoen 100 metroko luzera zuen zonari eragin dio, erortzen ziren harriek oinezkoengan eraginek izan ez ezaten. Eta guztira 726.000 euroko aurrekontua izango dute dan hauek, eta 20 astetako epea aurre ikusten da. Otsailean hasi ziren lanek Biribilgunetik Oteizaren eskulturarako ibilbide ixtea behartu dute, segurtasun arrazoiak medio, baina esan bezala berriz ere ibilgailuen eta oinezkoen joan etorria ireki da behin lanak amaituta. Bestaldetik, Zubietako erraustegiaren irregulartasunak ikertzeko kanpo auditoria bat egita proposatu dute, legebiltzarrean izan da Gorka Bueno, Ekopol taldeko kidea eta erraustegiaren inguruan dagoen gardentasun falta salatu du. Zer gehiago dakigu, Dane? Bai, Ekopol taldeak egindako ikerketek erakusten dute Zubietako erraustegiak dituen datuen inguruko gardentasun falta. Besteak beste, laben temperaturen gora beren edota geldialdien inguruko intzidentzien eta anomalien berri eman ez izana, kontrol falta eta legeztatze prozesuan atzemandako irregulartasunak esaterako. Otsailean Ekopolek argitaratutako txostenaren arabera, Zubietako erraustegiak 2000 aldiz gainditu zuen legeak ezarritako kutsadura maila 2020 eta gaineratu dute erraustegiari dutela eman energia balorizazio bat izatearen ziurtagiririk. Datu horiek azaldu zituen Gorka Bueno Ekopol taldeko ikerlariak eta EHUko irakasleak legebiltzarrean atzoko egunean, eta bertan gardentasun falta salatu du eta proposamen bat egin du. Ikerketa egiterakoan datuak eskuratzeko orduan zailtasunak izan dituelarik, bertan proposamena egin du kanpo auditoria bat egitea, bertan informazioa errezago eskuratzeko eta analisi bat egiteko horrela. Babesa eman diote Elkarrekin Podemosek eta EH Bilduk, aldiz EAJak esan du, ezbaian jarri du, ikerketa horien sinesgarritasuna. Aldiz, Eusko Jaurlaritzak ingurumen hezkuntza bultzatuko du herritarren artean. Zer informazio gehiago dugu, Dane, nola egingo dute? Bai, Jaurlaritzak ingurumen hezkuntza bultzatzearen eta herritar guztiengana hedatzaren alde egin du, eta ez enpresen edota instituzioen eta hezkuntzaren arloan soilik. Hori hala 6 lerrotan arituko dira, 6 gai azpimarratu dituzte eta ondorengoak izango lirateke, hezkuntza agendaren 2030 aldeko bultza eta ikastetxe jasangarriaren gilua, jasangarritasunerako ingurumen hezkuntzaren arloko berrikuntza, prestakuntza, gaikuntza eta ezagutzaren kudeaketarako zentroaren sorrera, bestalde eragaldaketa digitala, jasangarritasunerako ingurumen hezkuntzaren kanal digitalaren bitartez, hezkuntza komunitatearen parte hartzeko tresnen garapena, ikastetxe jasangarrien edapena eta azkenik eta 6. hezkuntza planekin konektatzea eta lerrokatzea. Euskal Herritar guztiak jasangarritasunaren trantxizean jarri nahi dituzte ingurumenaren alde eginez, eta entzun dezagun Arantxa Tapia Jaurlaritzaren ingurumen sailburua. Kalitatezko antolamentu eta hezkuntza eredu berrien garapenean jarri genuen gure begirada, gure arreta, eta hezkuntza ez formalaren eremuari lehentasuna eman diogu. Larrialdi klimatikoaren eta gainerako ingurumen erronken kudeaketa integrala eginez, eta aukerak aztertuz eta baliatuz. Ondo da, Udane, informazionekin hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker eta hurrengora arte. Mila esker zuei. Orain ordea kultur arlora egingo dugu jauzin, izan ere datozen hitzorduak gure ganatzeko. Irati Agirre Azkuenaga kulturra ditua dugu kameraren beste aldean. Eguerdion, Irati. Eguerdion, Maikadon. Tira, hasteko Gasteiza joko dugu, izan ere kaleko arte nazioarteko erakustaldia hasiko da biharko egunarekin, Arabako hiriburuan 17. edizioak gainera 71 emanaldi eskainiko ditu guztira. Zer gehiago dakigu?
Bai, hori da, ekainaren 8, 9, 10 eta 11 itzuliko da Arabako hiriburura Kaldearte, ez da, Gasteizko kaleen arten nazioarteko erakustaldia. 71 emanaldi, ondo esan duzun bezala, 35 konpainiaren eskutik. Berez, Kaldeartek beti, eta aurten ere, 2023 hontan, osagai guztiak ditu programazio erakargarri baterako. Ez da, Europa osoan gainera arrakasta duen jaialdia da, atzerriko eta beste herrialde batzuetako konpainiak ere nolabait erakartzen dituena, eta inaugurazio ofiziala kasu honetan ostiralean izango da, gaueko 11etan, Artium museoaren kanpoko fatxadan, eta bertan Arrobia dantza vertikalak dendu izeneko dantza vertikaleko bere ikuskizun bizia, eta ularatuko du Oreka Teixa taldearen zuzeneko musikarekin batera. Beraz, dagoeneko badakigu inaugurazioa nahiko ikusgarria izango dela, edo gutxienez efektista izango da. Eta horrez gain, aipatuko ditugu programazio zabal eta luze honetan beste konpainia batzuen ikuskizunak. Esan bezala Kaldearten 2023 jarrita topatuko duzu hor bertan euren webgunea eta bertan duzue esku horria asko eta asko direlako egongo diren eta taularatuko diren ikuskizunak, baina esaterako bihar bertan gaueko 10etan ikusten izango dugu Europa jauregian eta orain zer Kukai dantza taldearen eskutik. Espazio huts batean, esterezaren aurrean, askatasunaren eta erabakitzeko aukeren inguruan proposatzen diguten ikuskizuna, ezta? Eta horrez gain, ostiralean, arratsaldeko 8 esaterako, hau oso gomendagarria eukin dituen iruzkinen gaitik eta Runa izeneko antzeslana, Kataluniatik datorre kasu honetan konpainia, hondakinak, historia, suntzik eta Amerkabane, jatorri katalana eta siriarra duen antzeslen ikusiko dugu bertan, eta autofikzioaren generoan murgiltzen da antzeslea akrobazien bitartez, eta esango genuke testu inguru holan Europar arrazializatua ekarri nahi duela, taula gainera artearen edo fikzioaren bitartez. Gainera Tarregako firaren sortzeko laguntza jasozen 2023an ikuskizun honek. Larun batean aldiz, asfaltoaren azpian euria izango dugu euskaraz izango den, euskara hutsean izango den ikuskizun bakarrentarikoa, Pistifaktoriaren laborategitik, 2 emanaldi, ordu batetan eta gauko 10 eta 4 ibiltaria da, Aiotz plazatik irteten den ikuskizuna da hori, eta etorkizuneko horrelako mundu baten edo kokatzen gaitu. Gainera, igandean ere jarraituko dute ikuskizunek eta sortu egina Batzarte Dantza taldearen ikuskizuna ikusteko aukera izango dugu. Euskal Herriko iparraldeko dantza taldea dugu hau, 2 emanaldi izango dituzte, 12 herrietan eta 5 herrietan, eta Zulueta Jauregiko lorategian egingo dute. Kasu honetan, sorginkeria gaitik epaiketa jaso zuten emakume batzuk dira protagonista, edo emakume horiek gordetzen dituzten sekretuak esnatu nahi izango dituzte antzeslan honen bitartez. Beraz, esan dakoa, asteburu honetan Gasteizen, Kaldearte jaialdiaz gozatzeko aukera. Aldiz, ekainaren 9-11 bitarte ikuskizunak, performance kolektiboak eta aurretik antratutako lantegien erakustaldiak ikusi ahal izango dira estena arte eszenikoen jaialdian, ez da? Hori da, Errenteriako kaleetara aterako da aurten baita ere estena, eta, bueno, 3 egunetan zehar, edo 2 egunetan zehar, performance kolektiboak hori ez da, tailerrak erakustaldia ikusteko aukera izango dugu, Nun eta Gamone Zumardian, Lekuona fabrikan, eta Niesen kulturgunean. Eta osteletek igandera bitarte izango diren ikuskizun honetan estenako lantalde gazteak eta veteranoak batu dira, udalaren Errenteriako udalak antolatu duen jaialdi honetan ere, barristapen batzuk ere ekartzeko, ezta? Hau da, euren antolatzai egindako aurkezpenean esan dute, eguneroko kaleko hartu emanei eta batez ere arteak kalean duen presentziaren beharrari keinu egin nahi diotela aurtengo edizio honetan, eta baita ere kalea bera, kalea kontzeptuaren inguruko, gogoetak edo kalea kontzeptuaren inguruko erreflexioak ere nolabait mai gaineratzea. Eta horregaitik ikuskizunez gain tailerrak ere izango dira, 3 tailer antolatu dituzte, ez bakarrik arte eszenikoen inguruan, baita ere musikaren inguruan, esaterako ekintzak eta lekuak soinutu izeneko tailerra izango da ekainean 9, ostiralean, eta horre, musika elektronikoarekin nolabaiteko erlazioa duten gogoetak taularatuko dira. Koldo Arestegik eta Eneko Gilek berriz, momentua bizi izeneko tailerra ere antolatu dute. Momentua bizi espero ez dugun gorputz baterantz
izeneko tailerra gehiago dantzarekin eta improvisazioarekin du zerikusia du harremana tailer honek, eta baita ere amaitzeko Marina Suárez eta Andrea Berboisek gorputzak pasieran izeneko tailerra eskainiko dute, eta hor bai gehiago gorputzaren eta ahotsaren plastikotasuna landuko dute. Beraz, ikuskizunez gain, bestelako tailerrak ere izango dira, ez bakarrik antzesleentzat, baina nolabait arte eszenikoetan, interesa edo arte eszenikoenganako erakarpena duen edonorentzat. Gainera, egun bertsuetan Bilbon folklorea ekartuko du Santutxu auzoa, zer da hemen azpimarratzeko Airati? Bai, Santutxu kolorea, ez da? Deitzen da ekintza hau, tradizioko folklorea bultzatzeko asmo horri jarraituz, Bilboko herritarrei batez ere, kainaren 9 eta 10 eta 11 folklore horretaz gozatzeko aukera emango dio Santutxuk, eta batez ere, Bilboko udaleko kultura eta gazteri dantzari taldeak antolatu duen, gobernantza sailarekin batera antolatu duen jaialdia dugu hau. Orduan 3 egun izango dira, folklorez betea, baina baita ere musikarekin, ez da? Hau da, dantza taldeak ez ezik, musika taldeak ere izango ditugu. Eta gainera, aurten, Mairuek izeneko erraldoi taldek 30. urte hurrena beteko dute, beraz, Santutxi koloreak ospakizuna bikoitza izango da aurten. Ostiralean esaterako Carmelo plazatik urten da, arratsaldeko 7 kimua dantza kolektiboaren generoa ikusteko aukera izango dugu, eta 8 aurrera kalejira, inguma taldearen eskutik. Larun batean Basarrate plazan hasiko dute kalejira, gaztedi taldeko txistulariek, eta egunean zehar izango dira kalejira desberdinak, adibidez arratsaldeko 8 jarraituko du, eta Lander Tato eta konpainia kalejiraz gozatzeko aukera izango dugu. Eta Domekan, goizean baita ere gaztediko kolektiboko gaiteroak ikusteko aukera izango dugu, Bilboko gaiteroak eta Beasaingo gaiteroekin batera, izan bezala goizoko 10 aurrera, eta 12 aurrera erraldoien kalejira, Bermeo, Beasain, Iruña eta Bilboko erraldoia Bilbokako Mairuek, lehen izan duguna, ikusteko aukera izango dugu. Beraz, Bilbon ere, batez Santutxu auzo inguruan, kolorez jantziko dira kaleak. Eta labur bada ere konexioa bukatzeko Irati, asteburu honetan Bergara izango da Euskal Herriko rock, punk eta oi estiloko taldeen elkargunea, ez da? Hori da, ekinez jaialdiaren 2. edizio hartuko du herriak, Labegarai eta Kiroldegiaren inguruan, eta antolatzaien esan Euskal Herriko musika alternatiboaren topaleku eta erakusleio izan nahi du jaialdi honik, ez da? Eta bai, azkar, lehen egunean, eskabidean Thatcher's Hofe, odolkiak orbainetan, Brava, Rebel Noise eta Balloon Frame besteak beste ikusteko aukera izango dugu. Besteak beste inot, asko zen luzeagoa delako zerrenda, eta larun batean, Brigada Kriminal, Kaleko Urdangak, La Furia, Emboscada, Hillbilly Boys, Malakias, Tofokaus, Perlata eta Bull Brigade taldearen txanda izango da. Eguneko sarrerak 25 euroko salneurre izango dute, eta 2 egunetarako bonak berriz 35 dagoeneko hartu daiteke, bai Bergaran bertan Iruñako beste taberna batzuetan, baina baita ere, tabernez gain, online baita ere hartu daitezke, eta musikase plataforman ere. Oso, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa Irati, hitzordu guztiak apuntatuta, mila esker eta hurrengora arte. Eskerrik asko zeurik, Karol, bai, hurrengora arte. Eta honekin iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko, beraz ez zaiteztu urruti joan, laster baikara bueltan.
12:30 pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Josefina Roko, Labeko idazkari antiarrasista, ondo etorri. Kaixo, eskerrik asko gonbidapenagatik. Eta tira ez, iazko ekainean, berazken kongresuan Labek onartu egin zuen ez, idazkaritza antiarrazista bat eratzea bera, iritsi eginda eta zu izendatu zaituzte idazkaria ez, arlo berri horretan nola heltzen diozu erronka berri honi? Bai, pasaden biltzar nagusian Labetik erabaki genuen idazkaritza berri bat garatzeko, gure asmoa da langileren migratu eta razializatuaren egoera ezberdinak ondo erantzuteko sindikal tresna bezala bere eskubideak eta antolakuntza kolektiba hobeto kudeatzeko. Bai, ez, gainera esan dugun bezala ez orain gutxi egin zenuten aurkezpena bera, eta egia da, ez, hauteskunden testu inguruan iritsi zela, justu, agian gurean ez da inbeste, baina Espainiara begira, ez, zer kolore gailendu egin ziren, horrek ere arduratu egiten zaituztez eskuinaren gorakadak, batez ere ez, lotura ere badaukalako zuek lan egiten duzuen arlo horretan. Bai, zoritxarrez, munduko mailan, Europako mailan eta Espainia mailako ere argazki oso txarra da. Gaur egun eskuinako arrakada, fasismoan eta arrazakeria gero eta gehiago erreproduzitzen ari dute jendarte esparro guztietan. Egia da, Euskal Herrian beste egoera daukagu, baina adi egon behar gara tendentzia hori aurre egiteko eta tresnak eraikiko behar dugu elkarrekin erantzun kolektiba bat emateko. Gainera, horrekin lotuta ere badago ez, nola gaur bertan ikusi dugun albistea, Espainiako poliziak jaiegunak eskaini dituela ez, Irunen atxilotutako migratzaile kopuruaren arabera ez, horra agertzen zen agirian nola X migratzaile kopuru atxilotzagatik, beste hainbeste jaiegun izan, ez nola erreparatzen diozue halako erasoei bere horretan? Zoritxarrez, gaurko albiste ez da gauza berria guretzat. Egunero, administrazioetik, poliziatik, arrazismoak erreproduzitzen dute. Eta, egia zan, beldurra ematen dit, zelako impunitatea maila, premio eta kastigo logika horiekin funtzionatzen dute. Ez da gauza berria, hainbat Euskal Herriko lekuetan, eragile sozialetik, salaketak egiten ari dute, abuso polizialaren aurre egiteko, kontrolean perfil etniko arrazialagatik, eta, bai, Irunen Daiako muga, baina herriko auzoetan eguneroko gauzak da. Solo falta da San Franciscora joateko, eta, zoritxarraz, da egoera oso preokupantea, eta azkenean da gaurko jendarteko sintoma bat da. Gu sindikatu bezala, adi egon behar gara, eta salaketa hori oso importantea dira, azkenean, pertsona guztiak, eskubide guztiak izan behar dute, baina arrazismoarekin, abusuekin, arazoekin oso erronka handia daukagu. Gainera aipatzen zenuen bezala, ez dira gauza berriak, baina tira ez, horren aurka ekarpena egiteko ere ez, hor da sortu berri duzuen idazkaritza. Konta iguzu, Josefina, zeintzuk diren ez, idazkaritza berriaren bete behar nagusiak? Gure asmoa da egoera ezberdinak, zapalkuntzak ezberdinak eta kapitala eta patronala txantaiak ondo irakurtzeko eta langile migrante eta razializatuekin erantzun kolektiba lantzeko. Bai, antolakuntza kolektiba, ekintza soziosindikala, eta bai, gure etxe barruan, sindikatu guztietan, tresna antirrazista edo betaurreko antirrazistak bustitzeko.
Azkenean, gu sindikato bezala, ardura politika bat daukagu, eta guretzat oso garrantzitsua da tresnak erabilgarriak eraikitzeko eta langileekin eta proiektu guztiekin lantzeko konpromisoekin. Aipatzen genuen hasieran ez, nola orain dela urtebete hartu zen hauxe sortzeko erabakia, zergaitik edo nolakoa izan da prozesua ez, ona heltzeko? Egia da, gaur egiten ari gara idazkaritza berriari buruzkoa, baina ez da ondorio magiko bat, ez? Ez da zerotik. Azken urteetan, Euskal Herria leku ezberdinetan eta sektore ezberdinetan prozesoak eta borrokak oso potenteak egon ginen, laguntzen, eta prozesoan bertan langile migrante eta razializatuan gero eta gehiago presentzia daukate. Eta, gu sindikato bezala zorga koloniala bat daukagu eta gure asmoa da erreparatzeko, baina zorgaren apartez gu rekonozituko behar dugu ekarpena soziala eta politikoa langile horiek egiten ari dute egunero Euskal Herrira. Orduan, ikuspuntu hortik, guretzat oso importantea da langileek eta borrokak hori ikasteko, eta, sujeto politiko eta sujeto protagonista bezala sindikato barruan bere lekua emateko. Hainbatetan aipatu duzuen bezala ez, asmoa baita antiarrazismoa sindikatuan modu transversalean egotea, nola egin daiteke hori izan ere ez, bada berritzailea ere. Bai, gu oso kontzienteak gara gauza pilo ikasteko daukagu, gauza pilo eraikitzeko, ikasteko daukagu ere bai. Idazkaritza antirrazista edo sindikalgintza antirrazista lan potentea egingo dugu, edukiko dugu langile migrante eta razializatuekin, baina ez bereziki berarekin. Guztiok gure egunerokotasunean erreproduzitzen dugu beldurrak, aurreiritziak, arrazismoak, eta daukagu aurrera begira ibilbide luzea, lan pilo egiteko, elkarrekin, bakoitzak bere buruaekin, eta kolektiboan, egoitzetan, esparru guztietan antiarrazismoa bustitzeko, eta eskubidea guztientzat, antolakuntza guztientzat bultzatzeko. Azkenean, gure ustez, bai feminismoekin erabaki genuen ere idazkaritza feminista bat sortzeko orain dela urte batzuk, eta orain gaudez, idazkaritza antirrazista bultzatzen ere bai, gu erabaki honekin sindikato hobeto edo bide hoberena joaten ari gara, ez? Koherentziagatik eta, justiziaren alde joateko. Bai, ez eta sortzen diren beharretatik, horrexegatik esaten didazu ere ez nola lan potoloa baden egiteko, ez? Nondik hasi edo nola funtzionatuko duzu ez, erronka berri hauei heltzeko? Gure, idazkaritza honekin gure asmoa da lan hori nortasuna bat emateko azpiegitura, sindikatuaren azpiegitura osoa, gure sindikatoa handia da, jende piloa gaude, federazioak, idazkaritzak, arloak, eta asmoa da, modo transversala edo zeharlerrotasunaren ikuspuntotik lantzeko. Daukagu idazkari bat, lantalde bat, asmoa da langile migratu eta razializatuaren sare bat lortzeko, eta gero, pertsona guztiak, ardura ezberdinekin eta leku ezberdinetik bere konpromisoa hartzen ari dute, lan ildo hori aurrerantz emateko. Bai, ez bainera plan estrategikoa, ez, baduzue pentsatuta, ardatz nagusi ditu, oker ez banabil zeintzuk dira horiek?
Bai, oso pozik gaude, ja daukagu erabaki politika bat eta daukagu plan bat. Gainera daukagu gure lehenengo plane antirrazista bat, plan hori da prozeso kolektibo ondorio bat, egin genuen prozeso parte hartzaile bat, eta gure asmoa da, udan ondoren ja pauso zehaztuta emateko 4 dimentsioen modo paraleloan eta integralean landuko ditugu. Alde batetik guretzat oso importantea da, oinarria bezala, kontzientzia sindikal antirrazista pulsatzea, guztiok, gure egunerokotasuna erreproduzitzen gara elementoak arrazistak, aurreiritzeak, beldurrak, eta oso importantea da tresnak erabiltzea, identifikatzeko, deseraikitzeko. Azkenean gu egunero egiten ari gara lab, eta gure irekitasuna importantea da hori elemento negatiboak desmontatzeko. Gero langile migrante eta razializatuari bere leku propioa emango digute, diegu, sare sindikala antirrazista langile migrante eta razializatuekin artean elkar ezagutzeko, errekonozitzeko, artikulazioa egiteko, ez geto bat bezala baizik eta esparru propio bat gero eta gehiago federazioetan, borroketan, presentzia eta parte hartzea handiagoa joaten ari dute. Esandakoa bere aportazioa, bere ekarpena guretzat oso importantea da. Gu gaur egun hitz egiten ari gara sindikalismo berriari, eta hori da sindikalismo berria, ez? Langile, zapalkuntza ezberdinetik, egoera ezberdinetik, antolakuntza kolektiba egiten ari dute. Bigarren dimentsioa da, kontzientzia lortzeko, aurrera begira daukagu erronka horrekin, baina oso importantea, egitura osoan antirrazismoa lurreratzeko. Gure egunerokotasuna funtzionamentura, kanala, komunikazioak, oso importantea izango da, azpiegitura birpentsatzeko eta birmoldatzeko langile guztiak gonbidatuta sentitzeko labera sartzeko. Eta, kasu honetan, formakuntza eta prestakuntza tresna politikoa eta teknika oso importantea da. Hasiko gara formakuntzako prozesoekin eta bitartekoekin, lantzeko liberazioa guztiekin, langile migrante eta razializatuekin eta afiliazioa osoaekin. Esparru propioak eta esparru mistoak elkar ezagutzeko, elkar errekonozitzeko, eta nortasuna kolektiba labeko kidea bezala lantzeko baita ere. Kontzientzia sindikala eta funtzionamientoaz gain, gu sindikato bezala, tresna bezala langileentzat, guretzat oso importantea da antolakuntza kolektiba eta ekintza soziosindikala antirrazista garatzea. Horregatik, esandakoa ez, begiak oso irekiak edukiko ditugu ekintza sindikala antirrazista langileren egoeratik zehaztuta edo abiatuta ekintza sindikala birpentsatzeko. Borroka tresnak, ohitura sindikala, birmoldatuko behar dugu. Egia da, azken bolada honetan asko ikasten ari gara, langile migrantea eta razializatuak sektore ezberdinetik pista piloa mai gainean ipintzen dute, sindikalismo berria eraikitzeko, innovatzeko, patronaleari poterea disputatzeko beste registroekin. Hori oso importantea izango da. Eta laugarren dimentsioa guretzat, gure posiziotik, gure lekotik, Euskal Herrian eragin sozial eta politika egiteko. Bai lan baldintzak, bai lan bizitzak, pertsona guztientzat eskubide berdinak pulsatzeko eta borrokatzeko,
eta bai administrazioeri neurriak politikak exigituko dugu. Gainera, esaten zenunaren arira askotan entzuten dugu nola zaila den batzuetan, pertsona arreazializatuak dauden sektore prekarioetan, sartzea edo bertan, organizatzea, sindikatuen presentzia bultzatzea, mekanismoak berritu behar direla, aipatzen zenuen ein batean, nola egiten da hori. Esan duzu ere, azken aldian, irakaspen asko ere utzi dituztela sektore ezberdinetan, zintzuk dira horiek? Gaur egun, zoritxarrez, edo gure jendartearen hipokresiagatik, funtsesko sektoretan, langile migrante eta razializatuaren presentzia handia dauzkate, etxeko langilearen kasuan, landa ereduan kasuan, arrantzaleako kasuan, eraikitzeko kasuan, ostalaritzako kasuan, oso eskubide gutxiekin, arazoak eta vulnerazioa piloekin, baina aldierantziz oso lan funtseskoa egiten ari dute. Guretzat oso importantea da langile hori ez biktimizatzeko, bai, errekonozituko behar dugu bere egoerak zehaztuta, bere baldintzak, eta nola azkenean patronala eta kapitalak erabiltzen dute egoera hori txantajea egiteko, abusoak egiteko. Baina beste aldetik bere ahalduntzeak borroka egiteko, antolatzeko ez da gutxi. Eta, hortik asko ikasten ari gara. Azkenean gu tresna bezala langile guztientzat, facilitatuko behar dugu eta hori gure ardura da, baldintzak langile hori protagonistak sentitzeko eta antolatzeko. Egia da, beste langileren baldintzak desberdina behar dute, azkenean egoera desberdinatik azten ari gara. Baina hori ez da signifikatzen ezin dute ezer egin. Gauza piloa egin aldute. Bai, ez baina esaten duzun horrekin lotuta dago erabat, martxoaren 8an mugimendu feministak iragarri zuen, greba feminista zaintzarekin lotutako aurrere paper funtsezkoa jokatuko duzue. Bai. Eta, kasu honetan, ez egiten ari gara greba, historikoki greba bezala, baizik eta, greba lantzeko enplegu munduetan, bizi munduetan, eta, tresna hori oso importantea eta oso garrantzitsua historikoki, baina, moldatuko behar dugu kreatibidadeekin sujeto multiple aniztasunatik parte hartzea eta egoera ezberdinak bizibilidadea emateko, horizontaltasunaekin eta hori. Horretaz, aparte gainera, idazkaritza beraren aurkezpenean ere, Huerta de Peraltako borroka hartaz hitz egin zenuten baita ere, inflexio puntua izan zenez, gerora sindikatuak hartu duen norabideari begira? Bai, noski baietz. Gaur egun guretzat Huerta de Peraltako borrokan oso inflexio punto izan da. Labeko bezala ikasi genituen gauza pilo ez imaginatu genituen. Gaur egun, Nafarroan, Tuteran eta zonalde hori sindikalizazio maila oso garrantzitsua da eta lehen ez imaginatu genuen hori. Oso potentea da langile hori konpromisoa eta kapazitatea borroka egiteko. Oso harro gaude Huerta de Peraltaekin. Bestalde etxeko langileak orain dela 2 urte, 3 urte
prozeso batean hasi ginen asamblada batekin larun batero, eta ja gaur egun labeko barruan daukagu sekzion sindikal bat etxeko langileari. Orduan, prozeso ezberdinetan, egoerak ezberdinetan, langile migrante eta razializatuak sindikalismo berria praktikan lurreratuta, baina eredua daukagu. Nire ustez, doble pedagogia dela. Alde batetik berarentzat sujeto politiko errekonozitzeko, baina gu sindikato bezala berari eta errekonozitzeko eta gu berdefinitzeko esperientzia konkretotik erronka daukagu, ez? Orduan pedagogia piloa daukagu ere. Ez badira esperientziak eta aipatu dituztu bezala, ez? Erronka handiak badira aurretik, bukatze aldera, ez? Zeintzuk izan gara lehenbiziko pausoak edo helburu nagusiei erreparatuta aipatuko zenituen tarteka, ez? Baina azken mesua elkarrizketa amaitzeko. Gu askotan esaten dugu gure beharra da lab etxe guztiontzat izateko. Larun batean egon zen langile bat, Janet hasi zen sindikatoan, orain dela 20 urte piko garbiketa bezala, eta berak komentatu zuen, hasieratik labek etxean bezala sentitu zen. Gure asmoa da langile guztioak etxean sentitu. Elkarrekin sentitu, zaintzeko, sujeto protagonista bezala sentitzeko, azkenean hori esandakoa elkarrekin proiektua eraikitzen ari gara, eta ekarpena ezberdinak oso garrantzitsuak dira guretzat, bai koherentziagatik, bai sindikalgintza hobeto egiteko, eta pozik gaude, ilusio pila daukagu borondade politikoa, ez beldurrari gabe, baina daukagu borondade politikoa, daukagu lantalde eta ekipo oso potentea, ilusio piloekin gauzak egiteko gauzak, eta daukagu plana, pausoak, konkretoak, hasteko. Orduan, bidean gaude. Ez hori da, eta guk bide hori gertutik jarraituko dugu, eskerrik asko gaur gurekin izatearren, hurrengora arte. Eskerrik asko zuri, Karol. Ni euskeraz ikasten ari naiz, oso urduri nago, espero dut ondo transmitituko dizuet ideiak, zeo zer badakizue non gaude. Ondo transmitutak, bai jotzen nik. Eta horixe, oraintze jarraian, eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara.
Bada, ordu bata pasata iritsi da eguneko solasaldiari heltzeko unea, tortarako menditut albo banatan, ala Itzarran doina, eta Jose Ramon Bezera, ondo etorri. Eta gaurko honetan, Irun eta apurat muga horretara begira jarriko gara, izan ere Espainiako poliziak jaiegunak eskaini zituen Irunen atxilutako migratzaile kopuruaren arabera, ez horra gertu dira, agiri batzuk ez non azaltzen zen, migratzaile ekiz kopuru atxilotzagatik, geroz eta gehiago, geroz eta jaiegun gehiago, ez da nola heldu zaizuen berria, albistea? Ni hasieran pentsatu dut fake news bat zala, txantza bat zala, iruditzen zitzaidan hain lotxagarria eta hain harrigarria, pentsatu nuen esala benetazko berri bat, eta irakurtzean esan nuen jo, benetan. Zer da bilatzen dana olako olako arautegiarekin, da giri batean jasotako gauza bat, gero bai irakurri dut atzera bota dutela, baina nik uste dut konturatu direlako jendea zutan jarriko zala, benetan bai zen kezkagarria. Ez da ordu batzuz bakarrik egon zela indarrean, ez? Espainiako poliziaren sindikatu nagusiak ere salaketa jarri du. Gainera, ala ere, ez? Iritsi egin zen alako agindua. Bai, iritsi egin zen, norbaitek, eta ja espedientatuta dago, norbaitek hori idaztera ausartzen baldin bada, hori esan nahi du, ideia hori normalizatuta dagoela barruan, bai? Ze bestela, oso harrigarria izango litzateke, hori, agintari batek hori egitea. Orduan, hori da kezkagarriena. Polizia barruan zenolako ideiak daude sartuta, ez dinot agente guztietan, noski, edo hori talde osoan, baina ideia berezi horiek gizakiaren eizarena sartuta dagoela, batxutan, edo tokistoki, hori normalizatzeko orduan, hori ausartzera, hori idaztera. Gainera aurreko egunean komentatu genuena, ez? Zelan lotzen den migrante izatea gaizkile izatearekin, ez? Zen hori, gero eta migrante gehiago atxilotu, baina ez zeo zer egiteagatik, baizik eta migranteak izateagatik, eta horrek eskatzen nau, bai. Niri akordura etorri zait western pelikula hauek, ez, rekonpensa baten truke, jendea harrapatzarena, ez, bainera hori ageri zen, ez, 10 migratzaietik gora, 5 egun Jesus, pentsatu ez, jendeak. Azken finean, zuk esan duzuna, da, migranteak ez dira gizakiak, dira eizazari bezala, azken finean kosifikatu egiten ditugu. Eta, klaro, gizakiak ez baldin badira, ez dituzte inolako eskubiderik, eta izatzeko modukoak badira. Hori da kezkagarriena. Eta polizien artean hori normalizatzea, edo hain arraroa ez izatea, hori da niri behintzat beldurtzen dauena. Zainera ikusi ditugu justu ez, Irun inguruan ez, zenbat protesta, zer nolako kontrolak dauden, pertsona migranteen gainean ez, hainbat eriotza ere jaso dira azken urteetan, eta hala ere ez, hori nola gogortu edo gogortzen den gobernuen partetik, eta hori ez, esaten zen duten bezala, oraindik ere ez, polizien partetik ere hor beste puntua gehiago. Bai, gainera bai, egon ziren ez dakite azkenean detenituak izan ziren edo ez, baina laguntza emateagatik, ez? Irun bertan, ez? Zeuden hausokide batzuk, ez? Non
zeuden hori migranteak laguntzen edo bereien bizitzak kudeatzen laguntzen eta horbe bai delitu moduan hartu zen. Orduan, nik uste dute berriro ere gizakia da vanguardia, deko ideia bat, immigrazioarei buruz hitz egiterakoan, eta gero instituzioek eta poliziek eta beste guztiek daukate beste ideia bat guztiz atzeratuan nire ustez, eta nik uste dut hori parekatu egin beharko da, bestela. Baina entzuten da asko ez eskuinaren eta eskuimuturreko ideien gorakada baten aroan edo gaudela honek badu lotura estua horrekin? Seguru baietz, horrezegatik dinot, ultraeskuinaren ideiak polizian ez lirateke sartuta, agintari horrek egin duena oso bitzia izango litzateke eta zuk esan duzun moduan, hau da broma bat edo halako zerbait, baina ez, azken finean izan da sindikatu batek hori salatu egin duena eta ez poliziek haiek beraiek esatea, aizu, zu zoratuta zaude, zer idatzi duzu hemen. Normal hartu dute, hartu omen dute, eta hori da kezkagarriena. Arraroa ez izatea. Gainera, olako gauzak gertatzen direnean ez bakarrik arautegiekin, baizik eta hainbat adierazpenekin, batzutan ematen du egiten dutela como proba, eta kolatzen baldin bada aurrera doala, eta jendea gelditzen baldin badu orduan hor gelditzen dela, eta inork ez badu salatzen, igual hor mantenduko zan, norbaitek zerbait esan arte, edo salatu arte, osea izango zen, behin sarrita, atzera bueltatzea, eta benetan, nik uste dut ez dela lehenengo aldia olako probak egiten dituzten, eta nik uste dut adi egon beharko garela. Eta espero dugu alako zigorrik edo iristea hori erredaktatu zuen pertsonari, edo alakoak ez normalen nola tratatzen diren? Bueno, iragarri dute, Denis Itsasok iragarri du, hori, espedientea ireki diote funtzionarioari, baina ez da hori bakarrik, hori noski egin behar da, baina hausnarketa sakona egon behar da polizia barruan eta barne ministeritzan eta ertzaintzan ere bai, pentsatzeko, zen nolako taldeak ditu, zen nolako polizia du, eta ea bada, alaitzek esan duen moduan, gizarteak nahi duen polizia, edo haiek beraiek, edo ultraeskuinak nahi duen polizia. Gaina nik uste dut espediente bat sortzea edo irekitzea ez du esan nahi benetako ondorio latzak jasoko dituenik, eta nik uste dut jarraipen bat egon beharko zen, bebai komunikabideen aldetik, ikusteko ea noraino helduko den, edo ea impunitate punto bat dagoela bebai arlo honetan edo gai honekin. Orain bestelako gai bati helduko diogu, ekonomia arlora salto eginda, izan ere atzoko egunarekin 14. greba eguna izan zuten, Ipar Euskal Herrian eta Frantzian pentsio erreformaren kontra, badaukagu bideo bat eta helduko diogu gaiari. Badaukagun bideo hori. Présidentielle qui tente déjà de trouver les articles de la Constitution et tous les moyens pour que l'abrogation de la loi ne soit. Nous contestons également la question de la retraite anticipée pour carrière longue. On va leur envoyer des laxatifs. Comme ça, ils ne vont pas sortir d'autres lois. Pour Emmanuel Macron et son gouvernement, cette niche parlementaire inquiète la minorité présidentielle qui tente déjà de trouver les articles. Tira ez, ikusteko zegoen maiatzaren lehen biziko ez protesta handien moduan, zer nolako erantzuna emango zuten oraingoan, egia da ez, apalagoak izan direla mobilizazioa, baina ere jende asko eta asko irten dela kalera, bihar badago aukera bat Frantziako asamblean ez, eztabaida honekin jarraitzeko bero horretan, baina tira ezagutzen dugu ez, frantses gobernuak zer nolako mekanismoak izan badituen alakoak gelditzeko.
Bai, lehenengo eta behin hori mobilizazioak nik uste dut oso garrantzitsuak direla, eta gainera nik uste dute gai honekin ereduak direla, batez ere sindikatu guztie joan direla kalera, osagondara como presio sozial bat, oinaz bakarrik haineko jendeak antolatuta, baizik eta izan da gauza bat transversalagoa, eta nik uste dut hori da behar duguna gube bai hemen, batez ere azken boladako pentsionistek antolatutako mobilizazioetan parte hartu dutenak izan dira adineko pertsona, eta igual pare bat gazte, baina nik uste dut ez dagoela hain barneratuta, eta Frantzian badirudi badagoela behintzat, hori ez, honen borrokaren alde prest daudelak egiteko ez. Eta gero bazuk esan duzuna, nik uste dute hor Macron eta hauek badaukate botere guztia, eramango dute haiek proposatutako aurrera, eta betikoa ez, azken finean parte hartzea murriztea, holako gauzak ekartzen ditu ez, inot jendearen haserrea mobilizazioak eta azkenean lortuko dute, behintzat hori kotizazioaren urte bat gehitzea eta adinarena bebai igotzea. Zeia da, ematela denbora asko eta asko ez, honen aurka protestan esan dugunez 14. greba eguna zen atzokoa, badirudi sindikatuek badutela ez, indarra oraindik ere hor jarraitzeko, baina gobernuaren posizioa. Hori da, txalogarria da egiten dutena, txalogarria da alaitzek izan duen moduan sindikatu guztiak batera joatea eta kalean egotea, baina zoritzarrez seguruenez ez da izango nahikorik gobernuak egin duen erreforma atzera botatzeko. Zertarako balio duen? Nire ustez oso baliogarria da jendeak ezazteko nork egin duen eta zer egin duten, hurrengo hauteskundeetan edo dagokion momentuan faktura kobratzeko. Eta faktura Macron eta bere gobernua kalera bota eta ezkerreko indarrak boterera eraman, hori boteretik, bertatik atzera botatzeko. Bestela ez dago irtenbiderik. Hain zuzen ere gai hontaz hitz egiteko, badugu kameraren beste aldean Argitxu Dufau, Ipar Euskal Herriko labeko kidea. Eguerdion, Argitxu. Bai, eguerdion zuei. Kaixo, tira, hasteko agian atzoko egunari begira ez, zer nolako balorazioa egiten duzue labetik ez, RRTen erreformaren kontrako bataia ikusten dugu ez, jarraitzen duela oraindik ere? Bai, egia da, balorazio positiboa erraiten aldugu, azken finean, zeren gai izan gira berriz ere mobilizatzeko, gai izan gira berriz numbrean izaiteko eta masiboki ere berriz ateratzea, atzoko eguna ipatzen dira, 3.000 eta 5.000 jendeen artean mobilizatuak eta horien artean grebalariak, beraz alde horretatik positiboa, gero ez nahiz gezurretan ibiliko ere ez, parean dugun etxaia, Macron eta beraz irudikatzen duen neoliberalismo hori, momentukotz ez gira gai izan ere ez irabazteko, beraz borrokan segitzen dugu bai, baina ikusita gobernuaren jarrera azken egun hauetan, hala ere onartu behar dugu, zaila bihurtzen ari dela mugimendu soziala. Bai ez, gainera atzoko protesta egunaren iragarpenarekin, ez, frantses gobernuak berak 11.000 poliziako dispositiboa ez ezarriko zuela iragarri zuen, frantses estatu osoko toki ezberdinetan, ez, hau gainera azaltzen zuten, ez, atzerritik joango ziren ultra ezkertiarrei aurre egiteko, ez, halako mezuek ere zer eragiten dute, ezan ere bada, konfrontazioa bilatzeko protesta egiten duzuen artean? Hori ikusten da dena den mugimenduaren hasieratik eta ez soilik mugimendu horren hasieratik ikusi dugun azken urte edo hilabete edo urte hauetan, jaka horien kontra adibidez ze indarkeri poliziala erabilia izan ziren eta mugimendu hortan ere bai izan dira tentsio pundu batzu Ipar Euskal Herrian eta nola ez erran frantses estatuko leku batzuetan, uste dut sare sozialetan eta irudi asko ikusi ditugula. Horregia da ikusten dugu gobernua, azken finan, frantses gobernua beldurtzen alidera, zelen
erabiltzen ahal zituen, maltzurki, baina erabiltzen ahal zituen tresna guziak konstituzionalak, zileak, edo nola bere erabilpenari esker, edo, bukatzen ari dela ere bide hori, beraz, tentsio gora atxiki nahi du, jendea beldurtu nahi du, eta min egin nahi du mugimenduari. Eta baliatzen dut, hemen erraiteko ere, duela 2 egun atxiloketa bat izgondela Ipar Euskal Herrian eta 15 bat frantses estatuan, eta atxilotuak izan dira militanteak, borrokatzen direnak, justizia soziala eta ekologistaren alde, eta beraz hor ikusten dugu nola beldurtu nahi duen militanteak, borrokatzen ari direnak beste gizarte baten alde, baina argi dena ere da erakusten dugula beti gure determinazioa eta ez dugula utziko borroka hori, globalagoa dena, bai egia da badela erretreta erreformarena, baina ez soilik, hor lan baldintzen honen alde ere borrokatzen gira, justizia sozialaren alde orokorrean borrokatzen ari gira, eta uste dut elementu hori ere giltza dela mugimendu soziala hori ulertzeko eta aztertzeko. Gainera ez, erretreten erreformaren bueltan biharko egunarekin begirada badago Parisen, ez? Ikusteko dugu ez, Asamblea Nazionalean zer den gertatzeko, zein da egoera une honetan, horixe ez, erreforma bera atzera botatzeko aukeren artean? Badira frente ezberdinak erreforma hori borrokatzeko azken finean. Gurea sindikatu gisa, langile gisa da, enpresetatik, kolektibitateetatik eta nola ez, eta hori uste dut lortu dugula erakusten karrikatik, baina badira ere beste frente edo hildo batzuk. Eta hor, aipatzen duzuna dela instituzionala. Nola frantses estatuko diputatuek edo egiten alduten oztopatzeko azken finean erretreta erreforma hori, karrikak eskatzen duelako eta honen alde borrokatzen delako. Egia da eta azpimarratu behar da gainera erreforma hori ez dela inoiz bozkatua izan, beraz ez frantses asambladan ez eta senatuan, eta hor beraz liot taldeak egia da proposatu duela, hori alternatiba gisa hori egitea. Bainan goizean frantses asamblada nazionaleko lehendakariak egrandu argiki telebistan elkarrizketa batean, lehen artikulua ez zutela eztabaidatuko bihar, kenduko duela beretzat antikonstituzionala delako, eta beraz lehen artikulu hori da adinaren kontuarena. Konturatzen gira beraz berriz ere, ebatxiko dutela azken finean eztabaida politikoa eta bozkatzeko aukera. Beraz, ebasten dutela berriz ere, ezakit zenbat garren aldikotz, demokraziaren ariketa egitearena. Beraz, biharko egunaren zain gira bai eta ez, eren azken finean, seguraski, adinaren kontua eta garrantzitsuena alde batetik berriz ere kendua izanen zaigula eztabaidatik. Beraz ez, horrexegatik ere ez, aipatzen zenuen nola hori baden bide instituzionala ez, eta zuen partetik Frantziako estatuarekin konfrontazioa eraiki behar dela aipatu izan duzue, nola egin eta zer espero genezake datozen egunetan bukatze aldera argitzu? Noski hori erran dugula eta uste dut argiki erraiten dugula hori gure mezu nazionaletan. Frente bat eraiki nahi dugula, bai Pariseri begira, bai Madrileri begira, zeren azken finean konturatzen gira. Gobernamendu neoliberalak dira, martxan jarri edo indartu nahi dutena gaurko sistema beraz kapitalismoa dena, eta guretzat alternatiba bakarra sistema hori hankaz gora emaiteko da, gure errietatik alternatibak sortzea. Adibide zonbait badira zonbait arloetan, eta gurean beraz sindikatu gisa dela eraikitzea, erabakitzeko gune batzuk hemengoak Ipar Euskal Herri mailan, eta ere bai nazional mailan. Zergaitik hori egin, eta zergaitik alterna gisa ikusten dugu, indar hagemanak aldatzeko ere, ez da berdin duzunean Parise zure parean gaurko politikarekin, eta gure erritik azken finean antolatzea eta duzun gero parean borrokatzeko tresnak. Olako tresnak hemendik erabakitzeko, hemendik negoziatzeko,
posible dira, existitzen dira, behar dena gaur egun faltatzen dena, da borondate politikoa, bai beste sindikatuen gandik, patronalaren gandik, eta eragile politikoen gandik. Beraz, bai alternatibak posible dira, egia da hor ere gauzak aldatzen ari dira eta toki bertatik erabakitzeko eskubidea gerozta indartsuagoa da ere borondate hori. Beraz, hori ahal bezain goiz martxan jarri beharko ditugu frente hori azkartzeko eta alternatiba konkretuak eskaintzeko guri langileei. Aipatzen dituzun denak adi jarraituko ditugu Argitxu, mila esker gaurrekin tartetxo hau hartzarren eta hurrengora arte. Mila esker zuei, gomitatzeagatik. Aio. Agur. Tira ez, hainbat eta hainbat ertz aipatu ditu Argitxuk ez, elkarrizketan zehar, besteak, beste ez nola, lehen xagoera aipatzen genuen ez, bakigula frantses estatuak nola funtzionatzen duen, kasu honetan ez, demokrazia beraz zalantzan jartzen dela aipatu tarteka. Bai, noski, nik uste dute, baina askotan aipatzen duguna, ez? Osa, jendearen iritzia kontutan hartzen ez badute horrek bebai ukatzen du edo behintzat zalantzan jartzen du demokrazian, eta kasu honetan gainera botere osoa daukate, ez? Baita arautegiak eta hori, beraien botere espazioan ukatzeko eskubide hori, ze azken finean badauz tresnak, ez, eramateko bihar, ez, ostegunean daukate bozkatzeko, baina ez dute nahi. Eta gero berak aipatu duen, uste dut oso garrantzitsua dela deszentralizazioa, eta eukitze sortzea olako guneak, hori, jendea parte hartu ahal izateko, eta benetan beraien iritzea kontutan hartzeko, ze azken finean hainbat eta hainbat jende atera da kalera, zeo zera aldarrikatzen, baina ez dute kontutan hartzen, ordan beste era batean antolatu behar da, hori, batez ere gizartea entzuna izatea. Bai, ez gero gainera kesatu egiten gara orokorrean, ez nola pertsonak erakundetatik geroz eta urrutiago gaude orokorrean, ez, parte hartze sistema oikoetan, datuak nola bera egiten duten. Hori da estatuen bilakaera eta demokraziaren ikuspuntutik zuik aipatu duzu, eske jendearen iritzia ez da entzun eta kalearen iritzia ez da entzun, baina kasu honetan ez hori bakarrik, baizik eta ordezkari politikoen iritzia ere ez da entzun, ez da bozkatu Asanblada Nazionalean. Orduan, oso deigarria da nola gobernuek bai demokratikoak edo demokraziaren bidez hautatuak bide edo era autoritarioan konportatzen dira eta azken finean hartzen dituzte erabakiak ez oso demokratikoak. Gainera nik uste dute gero horrek bultzatzen duena da abstentzioa, ez? Eta ze nolako hauteskundeak eduki ditu orain dela gutxi eta ze legitimitate gutxi daukate, ez? Aurrera eramateko proiektuak benetan ikusita ze nolako abstentzioa dagoen, eta nik uste dut olako gauzak gertatzen direnean non jendeak kalera ateratzen den edo proiektua mahai gainean ipintzen diren hori bozkatu ahal izatekoak eta jendea ez du bere burua entzuna ikusi, ez? Eta orduan nik uste dut horrek legitimitate puntu sortzen du, mesfidantza sortzen du, eta horrekin batera abstentzioa. Bai, baina nik defendatzen dudana da justu kontrakoa. Legitimitatea galdu dute, baina galdu dute gobernuak galdu du, ez demokrazioak edo ez sistemak. Orduan, bai, sistemak ahalbidetzen du modu horretan edo bide horretan erreforma onartzea, bai, dekretu baten bidez. Hori argi eta garbi dago, baina egin duena izan da gobernua. Orduan, gobernua aldatzeko bide bakarra dugu demokrazia bera. Orduan, daukaguna. Horrezegatik nik defendatzen dut mobilizazio horiek oso garrantzitsuak dira ez ahazteko nork egin duen, nola egin duten eta zertarako egin duten. Eta egin dute, botere ekonomikoen interesak babesteko eta hori da aldatu behar dutena. Bada esanguratxo ez nola inoiz ez den bozkatua izan erreforma hau.
Eta horretaz aparte ere ez, agian jarrera autoritario hortaz hitz egiten ibili garela ez, gero ere aipatu momentu batean ez, nola gobernuak protestanaren aurrean ez, zenbat da jende indar polizial mugitu dituzten, aipatzen zuen Argitzuk ere nola orain dela gutxi, 10 militante ekologista baino gehiago atxilotuak izan diren Frantzian ez, zer nolako erabilpena egiten den gainera, halako protestak eta isiltzeko. Gainera, azken finean, suposatzen da, zerbitzu publikoa erabiltzen ari direla interes pribatuak defendatzeko. Azken finean, reforma honekin lortu nahi dutena da, hori, beste interes batzuk pribatuak direna, eta orduan erabiltzen ari dira, publikoak diren tresna guztiak hori geldiarazteko. Hori kezkagarria da. Bai, ez baina egia da, gero, sindikatuek orain artean ez, beti aipatu izan dute ez nola mobilizazio baketsuak eta egin dituzten, baina egia da ez, behin 11.000 polizia horra ateratzen dituzunean. Bai, eta gobernuaren komunikazio politikoa eta botere mediatiko osoa izan da esateko ultra eskertierrak zirela eta ia terroristak edo, eta da bakarrik jendea kalean, haserre eta baketsu esaten ez dutela hori nahi. Baina, hori da gertatu behar dena. Jendeak ikasi behar du gauzak aldatzeko ez dela etxean geratu behar. Kalera irten behar da eta bozkatu behar duela. Baina, justu Frantziaren kasuan ikusten da, konstituzioa oso blindatua badutela ez. Justu Lioten proposamen hau ere ez dutela eztabaidatu nahi antikonstituzionaltzat eman da ez, ez den antikonstituzionalak hasik Frantzian bertan. Azken finean horregatik esaten dut, osaiek tresna guztiak dituztela, baita hori antikonstituzionala deitzeko, eta azkenean suposatzen da jendearen parte hartzea edo bestiritzi bat mai gainean ipintzea. Hori bai abstentzioa bultzatzen duena. Adieraztea zure sistema, hau da, konstituzioa da sistemaren estaldura, mugiezina dela. Hori da, abstentzioa eta desafekzioa bultzatzen duena. Eta horretan bai, arrazoia ematen dizut, dena antikonstituzionala baldin bada eta ez badugu erabakitzeko eskubiderik, igual sistema pikutara bidali behar dugu, eta Frantzian oso adituak dira horretan, ezta? Buruak botatzeko gai izan dira hori lehenago eta ikusiko dugu etorkizunean. Adi izango gara, zer iritsiko den parte horretatik, eta orain ez, ordea Euskal Herrira begira, kasunetan EAera begira, badago lan gatazka bat, arazo instituzional ere bilakatzen ari dena gutxinaka, ikusi behar dugu nora heltzen den, baina nola ez, ertzainen barruan sortu den lan gatazka, gero ez da hots gehiago ari den hartzen, azken aste honetan ez turrarekin lotuta, tira ez, agian segurtasunarekin, sortutako eztabaidetatik ere hots handiagoa hartu dute, ez dakit, uste dut badaukagula bideo bat Erkorekaren azken adierazpenekin entzungo ditugu eta helduko diogu. Gerra esapidea, espresio hori erabiltzea, erabat desegokia dela horrelako dokumentu batean. Eta are gehiago oraindik lehendakariari zuzendutako dokumentu batuen. Ona litzateke hitz hori erabilketatik bazterrean ustea, eta hitza ez ezik baita ere hitz horrekin batera datozen beste jarrera gogor, anker eta desegokiak honen guztiaren inguruan, ezta? Negoziaketa borondateari dagokionez datu bat emango dizuet argita garbi. Negoziaketak iraun izan du, sindikatuen ordezkaritzekin, duela hilabete eta erdira arte. Erabat gezurra da, 2012tik eta gaur arte, lan baldintzak ertzaintzaren barruan aldaketarik ez dutela izan baieztatzea.
Jendartea bada denbora ez, ohartarazten izan dela, protesta hainbatetan izandako jarreren ondorioz, Ertzaintzaren barruan zerbait gertatzen ari zela edo ez, baina publikoki azken asteetan ikusitugu segurtasun sailburua, Iñigo Urkullu bera ere ez gai honi heltzen eta kezka publikoki adierazten. Bai, nik, harrigarriena iruditu zait titular bat izan dela Ertzaintzako lan gatazkak ez duela turra baldintzatuko. Osea, turra egunerokotasuna baldintzatuko du, ez da izango kontrakoa. Eta hori ni lehenengo eta behin esango nuke nola babesten duten pribatua eta ez publikoarena kasu honetan Ertzaintza da zerbitzu publikoa eta ez turra dela gauza pribatua eta nolako adierazpen hauek ikusterakoan ni behintzat ni harritzen nau hori entzutea, ze badakit turra baldintzatuko duela jende guztiaren egunerokotasuna. Eta gero, komentatu duguna, zelan lan baldintzak hori defendatu beharko diren, eta ez dakit zer. Bai ikusi dudana izan da, ez dakit Gasteizeko tranbia izan zala geldiaraztean, nola Ertzaintzaren jarrera ezberdina zala, beste hainbatean gauza bera gertatutakoa, zen nolako erantzuna egon zen, ni konparatzen nuen, eta zaten benbako itzateko, bere ondoriak, ez da gauza bera batzuk egiten dutenean gauza bat, edo beste batzuk gauza bera eginez, zen nolako ondoriak dakartzate, ez? Eta nik gauza horiek biak bai azpimarratuko nituzke, eta gero zen nolako esaten da, komunikabideetan agertu da, eta zen nolako garrantzia eman dioten, betiko gauza, ez? Ez bazara kalera ateratzen, ez baduzu aldarrikatzen zure lan baldintzak, izkututan geldituko dira eta ez dira mugituko. Orduan, bai, lan baldintza duinak nahi baldin badituzten, nik uste dut komunikabideetan egotea ondo dagoela, baina betikoa, ez? Nik uste dut instituzioek beti babesten dute beraiena, ez? Eta orduan jendearen aurrean esaten dutena da, benetan, hau da jarrera, hau da batzutan kalera atera behar da aldarrikatzera lan baldintza duinak nahi ditugula. Osa, dinot, ez dut arraroa ikusten haiek ateratzea hori olako adierazpenak egiten, ze hori residentzietako langileak ateratzeakoan gauza bera esaten dute, Tubaceek ateratzeakoan gauza bera esaten dute, eta hainbat mobilizazioetan egoterakoan beti ateratzen dira esaten, ez dela modu egokiena gauzak aldarrikatzeko, eta negoziak eta erazberdinak daude, eta olako gauza. Bai, ez, gainera esaterako ez, aipatzen zenuen Gasteizko tranbiaren, protesta hori ez, ikertu egingo duela ere, esan duela Erkorekak berak, esan ez, zaintzen edo zuen ertzainek ez dutela jokabide egokia izan ez, eta Iñigo Urkullu ere kezkatuta agertu da ez, ea zer itxurari den ematen gizarteari ertzaintza bera. Bai, eta badirudi lan gatazketan ere berdintasunik ez dagoela, berdintasun eskubidea urratzen dela. Niretzat oso digarria da ikustea instituzioen gandik nola maneiatzen diren lan gatazkak, bai? Luzatzen dira, eta usten duzu usteltzen gatazka hori, konpondu arte, eta zenbat urte batek daki, eta kasu honetan 10 urte daramatzate, gauzak luzatzen, bai, eskubideak, negoziak eta aipatu du, guda hitza ez da aipatu behar, baina 10 urte badaramatzazu lan gatazka konpondu gabe, negoziazio hitzari ere begirunea eman behar diozu eta errespetua. Zen negoziaketa da hori 10 urte luzatzen den negoziaketa. Hori ez da lan gatazkari bide ematea, hori konpontzeko bide ematea. Orduan, alde batetik, haserre daude, ertzainek, eta nik ulertzen dut, hori, zure lan hitzarmenari gabe geratu bazara, haserre zaudela. Eta mobilizazioak, hori, duinak dira, eta zilegiak dira, eta onartu behar dute. Claro, ez da gauza bera, garbiketa hori langile bere mobilizazioak egitea, edo turra zaindu behar duenak greban egotea. Eta, klaro, hori pixka bat kezkagarriagoa da Euskadiko irudiaren ikuspuntutik, baina
lan gatazka konpontzeko prest daude gobernutik, edo bakarrik kezkatuta daude geure irudiagatik. Eta hori da mamia, eta ez, gero, azalean geratzen bazara, guda hitza eta hori ez da mamian sartzen, ez? Ez da, kasunetan, 1.000 eurotik gorako igoera eskatzen dutela besteak beste ez, eta aipatzen zenuen bezala zelan beste lan gatazkatzuk gehiago asko eta asko lusatzen diren moduan ere, eta askotan 1.000 eurotik bera jasotzen duten behar ginenak. Nik uste dute zuk aipatutakoa, hainbat borroka egon dira lan baldintzako betzeko, baina hau zalantzan jartzen dute, hori lan baldintzen lortzeko greba bat egiten baldin badute lan zalantzan jartzen dute turra dagoelako. Eta ondoriak ez dutelako pairatuko bakarrik hausakideok, baizik eta kanpotik datozenak, eta hori ezai gustatzen bapez. Eta nik uste dut, kasu honetan, dinote, ertzainek erabiltzea ondo iruditzen zait, aprobetsatu egin beharko dute, turra dagoela, beraien, entzundak izateko. Eta ezke dinot, guztiok aprobetsatu beharko ditugu olako ekimenak edo ekitaldiak edo olako gauzak gure aldarrikatzeko, ez? Dinot, nik uste dut dara momentua turistifikazioa zaratzeko, dara momentua ze hainbat foko ona begira jarriko dira. Ez da, kasu honetan ez da, Erkorekari ere ez entzuten genioen ez nola negoziazketa honetan badiren alde batetik sindikatuetan antolatutako ertzainak eta bestetik ez euren burua sindikaltzat jotzen dutenak, hauek ez dira batzen negoziazio mai horretan, eta Erkorekak esaten zuen ez, nola sindikatuetakoak altxatu egin diren, baina aipatzen zuen ez, besten presio horregatik ez, eta gaur esaterako goiz honetan itxaso batutxak berak esaten zuen ez, norbaitari dela kanpotik ertzain sindikal horiek kontrolatzen ez, asko eta asko lotu izan direlako eskuin sektoreekin, eskumuturreko sektoreekin ez dakite honen berri izan duzuen? Nik ez dakit nor dagoen atzean, bai? Baina argi eta garbi daukadana da hori, negoziazioa laburra izango balitz eta lan baldintzak egokiak izango balitzateke, ez zegoen izango dagoen kaldo de kultibo eskuin muturrak edo batek daki norbaitek sartzeko eta hori dena hankaz gora jartzeko. Ze azken finean, zuk ez duzu bakarrik bertan bera utzi negoziazio hitza, baizik eta sindikatuen lana eta sindikatuen papera ere kolokan jarri duzu. Zu langilea bazara eta ikusten duzu zeure sindikatuak ez direla gai akordio batera iristea patronalarekin, pentsatzen duzu, sindikatuek ez dute ezertarako balio. Eta gero hartzen duzu beste bidea, agertzen da beste batek esanez, nik antolatuko dut hau dena eraginkorragoak izateko. Zuk babestu zure sindikatuak akordioetara iritzi, eta ez duzu hori bilatuko, baina gertatu dena izan da justu kontrakoa, eta orain datozte lamentuak, ez da? Eske ertzainak oso txarrak dira, zuk sortu duzu hori gatazka. Entzun ditu gainera egunotan ez, guzti horren arira ere esaten birplentatu behar dutela ertzaintzaren eredua eta barrez, esaten zuten lehen bazela fokoa jarrita ez, kanpoan ez dakiztipaio bezalako hitzak botatzen zituzten horiekin, eta orain ordea ez, barruan edo nartzen dute ez, barruan ere badutela arazo bat. Bai, nik uste leku guztietan denetari dagoela, eta nola ere, olako arloan lan egiten duten arloan be, olako gauzak gerta daiteke, ez? Ni normal ikusten dute, orain esatea, hor barruan badauz eskuineko, pues claro, bai, beti da nik ez, eta nik uste dut, ez dela gauza bat aldatuko dena. Eta hori honu hartzea, pues behintzat, eskertzekoa da, ez beti guko egin dute, ez? Eta beti esan dute, ez, la jende, dinote,
instituzio moduan edo defendatu egin dute, eta nik uste dut instituzio guztietan denetarik dagoela, eta hori onartu egin beharko da, batez ere aldatu nahi baldin baduzu, eta batez ere azken bola honetan hitz egin duguna, nahi baldin badugu polizia hurbila, nahi baldin badugu polizia kontzientziatuta hainbat gaiekin, nahi baldin badugu beste motatako edo beste era antolatutako polizia, jugazen garbiketa bat egitera edo bentsat lantzera nahi duzuna lortzeko, ez dinot? Bai, eta hori beste eztabaida mamitsua izango litzateke, zenolako polizia eredua nahi dugun, ze daukaguna da terrorismoren garaitik etorri zaiguna, bai? Oso talde ilunak, seguritatea edo, segurtasuna, euren segurtasuna babesteko modukoak, prozedurak ezain oso gardenak, eta, dena segurtasunaren inguruan, baina terrorismoaren garaia ja desagertu zen orain dela 10 urte, eta zenolako polizia daukagu gaur, eta zenolako polizia behar dugu orain, eta zenolako soldatak behar ditugu orain, lehen, ertzaina izateko soldatak oso potoloak ziren, bestela jendea bere etxean geratu zelako. Baina momentu honetan zein da garrantzitsuagoa, eta oso harrituta geratu naiz, ertzainek esaten dutenean, gu medikuak baino beharrezkoagoak gara, eta nik pentsatzen dut, hori eztabaidagarria da, bai, bizitzak salbatzeko modukoak bazarete, baina medikuek ere bai, eta zenolako lana, hori aztertu behar da, eta azterketa sakona, eta eztabaida oso zabala egin behar da horren inguruan, baina horretaz ere ez dugu hitz egin nahi. Bai, ez da, hemen ere aipatu nola askotan lotzen den segurtasuna poliziarekin bakarrik, baina segurtasunak ez, esan dezakela baita ere ez, hori etxe bizitza duin bat izatea, edota... Bai, nik uste dut garrantzitsuna da, elkarbizitza lantzea, ez? Eta ez hainbeste alarma soziala sortzea, eta ez da hain beharrezkoa polizia, eta are gutxiago daukagun polizia, eredua guztiz aldatu beharko da, eta zuk aipatutakoan, ez dut segurtasuna elkarbizitzarekin lotzen baldin badugu, hainbat arlotan landu beharko zan, etxe bizitza, alkilerren rolloa, komerzio lokala, hainbat gauza, zenolako irigintza daukagu, zenolako zerbitzuak dauzen, zenolako diru laguntza, zer irizpideetaen menpe dauzen, hainbat gauza landu beharko dira, hau baino, eta gero polizia eta instituzioek orokorrean formakuntza beharko dute. Formakuntza eta pedagogia. Bai, lehen komentatu dugunari dagokionez, esan dugu migranten, eske pedagogia behar da, olako gauzak gertatzerakoan guztiok zutan jartzeko, ez? Bai, migranten kasuetan, bai, indarkeria matxista dagoenean, bai, hainbat kontutan hartzen baldin baditugu, nik uste dute instituzioek orokorrean eta poliziak noski sartuta formakuntza behar dutela. Eta tira, egun notan, Erkoreak eta Urkuluk emandako bestelako titular batzuei helduta, azken erailketa matxisten ingurutik edo bueltatik sortu diren bestelako eztabaidaei helduko diegu orain, izan ere egungo protokoloek huts egin dutela, ziurtatu dute adituek euren horretan, instituzioen partetik ere azken egunotan, apur bat lehen biziko egunetik, eta orain arte ere diskurtsoak aldatzen joan dira, badaukagu bideo bat horren inguruan, eta helduko diogu. Maiatzaren 28an Maialen Mazonen gorpua aurkitu zuten Gasteizko aparta-hotel batean. Bere bikotekide ohia atzilotu zuten Zaragozan ihes egiteko nahian. Gertatutakoaren ostean Josu Erkorekak segurtasun sailburuak presazko agerraldia eskaini zuen. Bertan adierazi zuen ez zela erraza bere burua arriskuan ikusten ez zuen biktima bat babestea. Astearte honetan sailburua berriz azaldu da gertakariaren zehetasun berriak azaltzeko. Erkorekak aitortu du erakundeak ez direla gauza izan biktimaren bizitza bermatzeko eta babesteko. Argi dago erakundeak hor huts egin dugula. Esan dudan moduan, huts hori, gure ustez,
komunikazio huts ezberdinen konkatenazio baten ondorio dira, eta Ertzaintzak bere lana egingo du, aztertzeko zer gertatu den, zertan gure protokoloak, prozedurak hobetu daitezkeen. Horrez gain azaldu duenez, Ertzaintzak indarkeria matxista pairatu duten emakumeen arrisku maila neurtzeko erabiltzen duten EBA sistema berrikusteko lanetan dabiltza. Hori bai, azpimarratu du, Gasteizko hilketa matxistaren aurretik hasi zutela. Bestalde, Arartekoak neurriak eskatu ditu biktimekin diharduten ertzainak enpatia saritzeko. Zenbait kasu aurkeztu ditu Arartekoak, azpimarratzen dute kasu horietan ertzainek jokabide okerra izan dutela biktimekin, enpatia ez azalatzen du hain zuzen ere. Besteak beste emakume batek salatu zuenez, Durangoko ertzain-etxera salaketa jartzera joan zen genero indarkeriagatik, baita babes neurriak eskatzera ere. Hartatu zuen ertzainak uko egin zion babes neurrien eskaera tramitatzeari, lesio fizikorik ez zegoela argudiatuta. Behin eta berriz saiatu zen, eta zenideak galdegin zion idatziz adieraztea ez zuela eskaera bideratuko. Soilik orduan onartu zuen ertzainak tramitea egitea. Salatzailearen kexaren ondorioz polizia zigortu zuten. Ez, bai aipatzen ziren bi afera, ez, batetik protokoloak eurak, ez, zer nolako funtzionamendua edo, bueno, bai, duten, nola batzuk huts egiten duten, gero ia da gertatzen dela, ez, EAE mailan ere, ez, tokian toki ezberdinak direla, batzuk berritzen egon daitezkela agian 10 urtez, beste batzuk aldatzen dira, eta horrez dagoela, ez, loturarik euren artean, eta gero ikusten ditugula, ez, jokabide ezberdinak tokian toki, eta beste parte batetik, bai, salaketa jartzera eta berrez, zer nolako, agian ez, formakuntza, eta lehen aipatzen zen pedagogia ere, ez nola faltan botatzen den, bueno. Nik uste dut, lehenengo eta behin, nola batez ere kasu hauetan, biktimizazioa dela begibistan dagoen gauza bat, ez? Instituzioen aldetik, polizien aldetik, komunikabideen aldetik, gero ja epaitegian zaudenean berriro, nik uste dut ez dagoela bat ere ondo landuta, gero protokoloak beti daukate fokoa biktimaren gainean, eta arduan bereien egunerokotasuna bebai zalantzan jartzen dute, eta guztiz ez dakit nola esan, kondizionatzen dute, eta gero, basan duguna, bai epaitegitan, bai komunikabideetan, eta bai polizioan edo hainbat instituzioek, formakuntza falta nabarian gertatzen da. Eta batzutan, nik kasu batzuk izan ditut, non esaten dut, eske, justo kurtsoa egin duena eske ez dago, ez, pues que guai, ez? Ze ondo ez, eta itxoin egin beharko duzu pertsona egoki bat etortzeko gurekin egoteko edo hau kudeatzeko, nik uste dut formakuntza hori derrigorrezkoa izan beharko zala, guztiontzat, ze aipatu dute salaketa bat, baina dauz hainbat, eta hainbat jendea esaten duen, hori ara joaterakoan, ez dutela empatia lortzen, eta gainera hori batzutan, ez dute salatzen, jendea ez dut, baina zu badakizu hau prozesua superluzea da, eta seguru zauz, eta eta ez duzu maite zure zenar, lako galderak, segon ez irakurtzen azken boladan artekora heldu diren salaketak, eta da lotxagarria. Gero esaten dugu salatu egin beharko dela, baina jarrera hauen aurrean salatzea oso zaila da. Eta nik uste dut lehen esan dugunarekin batera. Izan beharko da gauza bat transversala. Zuk ezin duzu salatu ez badaukazu etxebizitza duina bermatzen, akompainamendua. Umeak baldin badituzu eta gero berarekin joango badira. Nik uste dut arazoek oso larriak direla, hainbat arlo ukitzen dituztela eta nik uste era transversal batean lan egin beharko zala. Baina, eta mugimendu feministak azken hilketarekin ere gertatu denez, ez izan hainbatan entzun dugunez, heriotza hauek ekidin ziren, gero ere entzuten genuen Iñigo Urkullu lehendakaria esanez, gizarte oso batek egin duela huts, ez da, agian hitze potoloak ere badira. A ber, eskertu behar diogu mugimendu feministari, hori, hain argi eta ozen esateagatik, instituzioak eta kasu honetan sailburuak huts egin duela egin zuen deklarazioekin. Atzo egin zuena lehenengo egunean egin behar zuen, eta ez kontrakoa.
Zuk esan duzun moduan, bestela biktima izan da erruduna egun batzuetan, bai? Baina horretaz aparte oso adibide ona da ikusteko lehen aipatu duguna. Hau ez dela gizarte honek behar duen polizia. Polizia behar dugu babesteko, bizitzak babesteko. Eta gure polizia prest dago eta material osoa eta koordinazio osoa dauka lan gatazkak erreprimitzeko. Bai, baina emakumeen bizitza salbatzeko edo babesteko ez dago prest. Eta formakuntza behar du, zuk esan duzun moduan, koordinazio falta sailburuak berak onartu du orain, orduan ez dago prest, eta egokitu behar dugu geure polizia eta bere jarduera gizarte honetan dauden erronkei aurre egiteko. Ez dira da, baina beste baina ikusten dugula, ez nola gizartako astarazten dituen, ez, problematika batzuk eta instituzioak ez berriz ere atzetik doazen. Bai, baina horregatik dinot, ez bakarrik polizia, baizik ere instituzioan dauzen guztiak ere formakuntza beharko dute, olako adierazpenak ez egiteko, ez? Osea, dinot, eta nik uste dute era transversal batean lantzen baldin bada, bai, noski nik onartzen dut, gizarteok bebai gure ardura daukagula, noski baiet, baina igual gure ardura bebai da eskatzea hainbat arlotan formakuntza, ez? Eta izatea derrigorrezkoa, eta izatea benetan behar den formakuntza, ez? Eta hainbat aurre iritziekin amaitzeko, lehen komentatu duguna migrantekin zen olako jarrera daukaten, olako kasuen aurrean ze formakuntza daukate, kaleratzerakoak, dino, orain ikusi dugu, eta ikusiko ditugu gehiago, krisi garaian, zenolako egoeraren aurrean topatuko gara eta nola kudeatu beharko da, ez? Ezin dugu jendea bere etxetik botatzea ezin dutelako beraien ez hipoteka, baizik eta alokairua ordaindu, nik uste dut hauz hainbat arlotan non pedagogia eta formakuntza bat egon beharko dela eta beste pentsatzeko era batekin jorratu beharko dira gauza, bestela nik uste dut jendea poliziaren kontrako jarrera aukiko duten, instituzioen kontrako jarrera aukiko duten, azken finean ez ditugu gure interesak eta babestuta ikuste. Bai, ez, bainera gero honekin ere ez, Maialen Mazonen eriotza eta gero ere ikusi dugu instituzioak eurak interesa dutenean badira kapaztak aldaketak egiteko, ez, eta nola iritsi zen bi egunera kasik ez, Arabako protokoloa dagoeneko ez berrikusi eta aldatua zegoela. Bai, behin onartuta hutsuneak badaudela, hori konpondu behar da, bai, ala bai, eta azkar berriz ere ez gertatzeko. Eta hori da lehenengo egunean sailburuak egin behar zuena. Eta ez esan zuena. Bai, ez dut aipatu gainera ez nola, aurrera pausoak emateko lehenbizti ez dagoen arazoa onartu egin behar dela, ez aurretik jarri baino lehen. Baina igual da zaiena, ez esatea behitu, txarto egin dugu, onartzen dugu eta guazen aldatzera, ez? Nik uste dut arrotasun puntu bat badagoela, ez? Ez esateko beti egiten ditugula gauzak ondo, beti ez, eta onartu behar dugu guztiok eta hortik abiatuta guztion artean, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela lo de guztion artean, esan nahi dut, nik uste dut jendearen parte hartzea, mugimendu feministaren parte hartzea, imigrantekin lantzen duten eragileak hor parte hartzea, badauz hainbeta eragile eta gainean sortea daukagu, ez? Jendea mobilizatuta dagoela eta antolatuta dagoela, jendearen iritzia kontutan hartzeko laku protokoloak egiterakoan. Pairatzen ari direnak izango dira honenak esateko zer nolako gauzak behar dituzten eta zeintzuk ez. Esaten diatenez, honekin hemen utzi behar dugu gaurko solasaldia, eskerrik asko biei gurekin gaur izatearren, eta jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara.